Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ni Amaia Kastorene naiz, bai Gojiko gazte bat. Eta ba, ez dakit, egunerokoan gustatzen zait kirola egitea, lagunekin elkartzea, ba, dantza ere egiten dut eta hala, holako gauzak. Oiana Santxatena naiz, 29 urte dut, Erratzun bizi naiz eta arkitektura teknikoa ikasi nuen eta gero pues dantza eta mendia diren afizionak. Ni Lorea, baita ere Erratzuarra, 22 urte dut eta elikagai ekologikoen munduan ari naiz lanean eta denbora librean beti eskapo mendialdera eta elurretara. Hemen bai Gojiko Elizaren aintzinean gira. Iguzki asko zatzen. Ba, hemen gaude Erratzuko plazan. Erratzu erdigunean arranen ginuke, hemen baitago bai ostatue, plaza, Eliza, Zubipunta. Eta ez den arren ohikoena igual hemen elkartzea, ba, gaurkoan egoki iruditu zaiku. Egian gutxi gora bera 1500 bat biztanle dira. Pixkat jaitsi da azken urteetan. Baina bai, nahiko baxen afajoko eskalan, nahiko egipotoloa da bai Gojia. 500 bat pertsona inguru uste dut hor gutxi goiti bizi bai, jende gehiena herrien biziko da eta bai. Gero auzotan ere banatu dago herria. Fiskat, bai, baina gehienak ustot herri inguruan. Zenbakirik ezin nuke eman, gero aski gazteria importantea bada, naiz eta ume askoz gutiago egiten den orain, baina bai beste egiai konparatuz gazte multzo polita da eta hori ikusten da ba, elkarte hainitzetan, bai kirolan, baita ere gero kultur elkarteetan edo gazte asko biltzen dira. Eta gainera, bai Gojia nahiko zentrala denez, inguruko egietako ere gazteak unat etortzen dira azpiegiturak eta hemen direlako. Bai, beraz, bai bada gazte mugimendu aski importantea bai Gojin. Ba, ez dakit zein bat izanen den, baina bagara gazteko adoria. Ba, da parrasta, bai. Kontuen hartzen baduzu, hala, 16 bat urtetatik, 30... Bai, goiti arte, oza, berrogei inguru arte, bai bagara... Berrogei tamar bat, bai. Bai. Ba, astean zehar egia ezan, jendeak nahiko berantartelan egiten du eta seiak, zazpiak izaiten aldira. Eta egia da, ohitura duela gehiago, ba, berdin kirola pixkat egin gero, baina ez da aterako trago batzu hartzera edo... Baina bai, egia da, elkarteetan sartuak girenek baditugula bilerak askotan astean zehar. Eta gero asteburuetan, ba, bai, askotan gazteak ezkira etxetik hainitz pasatzen. Eta hemengo elkarteekin jadanik saiatzen gira gauza asko antolatzen asteburuetan, beti badira ekitaldi kulturalak edo merkatua edo bestela planak egiten ditugu lagunekin, bai joaiteko afaltzera nora, bai, edo egi batean besta balin bada, edo baina bai, asteburuak dira
bai, deskantse gutikoak, eta gero egia astean zehar ez dugula hainbeste aisialdirik permititzen gure buruari, gehiago da lana, bilerak eta horako gauzak, baina ez da, jango nuke egoaldean bezala, ohitura hori egunero joaitea trago baten hartzera ostatura. Astelenetik artzilerera lanean, ez da, hasta azkenean herrira igual herri barnat ere ez garela inbertsio sartzen. Bai, badago afiziona handia frontonera, bai. Eta badago gazte talde bat, bai neska bai mutiko adinez berdinetakoak, igual lan ondoan ohitura duena frontonera, baten bat igual ostaturez du bipuntara etorko da, baina gehien bat asteburutan. Bai, asteburutan da, biltzen da mugimendua hasten dena azkenean. Herriko bizioi. Bai. Jango nuke bi kategoria bat direla eta aipatuko ditut pixkate gazteak, baina edo zerbitzuei dedikatzen gira, ikasketak egiten dituztenak, ikasketa luzeak edo unibertsitatera joaiten direnek, ba, zerbitzuak dituzte gero enplegu gisa, eta konturatzen naiz ere, badela beste gazteriaren parte bat, hainitz laborantzari dedikatzen dena, eta egia da, biziki dinamikoa dela hemen laborantza ahloa, maastiei esker pentsatzen dut egin handi batean, baina ere azken urteetan gogo eta handi batera emana izan delako, egian bizitzeko eta hemen golujak zaintzeko, eta laborantzaz ere bizitzeko nahiko duinki, eta beraz kalitatezko produktuak sortuz eta salmenta zuzena eginez bezeroei, ba, gazte asko plantatu ahal izan dira laborantzan eta ongi bizi dira eta pozik dira hortaz. Baina egia da, entzun nuela telebistan dola urte pare bat edo, zela Europako harana gazte gehien laborantzan instalatzen zen, beraz pentsatzen dut ahlo nahiko dinamikoa dela ere laborantza. Eta lotzeko behiz lanaren hori, gu gazteak edo egian bizi gira gehienak ez gira hainbeste kostaldera joan behar lan egiteko, eta konparatzen bali badugu gure aintzineko belaunaldiei, hor diferentzia bat badaz, eta gurasoak kostaldera joaiten ziren lan egitera, ez baitzen lan hainitze gian, eta uste dut, gogoeta bat eraman dugula gazteak, edo baigurin bizina egin nuenez, gure ikasketak ere norabidetu ditugula, hemen faltazen enpleguak egiteko edo sortzeko batzutan ez ziren, eta pentsatzen dut argazki bat hartzen balitz dola, ogoi urteko bai gohi eta oraingoa, orain egiuntan kasek dena aurkitzen da, zerbitzu gehienak badira eta aski ongi bizi gira, eta pentsatzen gehiago ez dute janen iltzorian, baina kenkatxajago antzela duela ogoi urte. Nik uste dut gehiago, igual adiomatetik gainek ogoiti direnak nekazari inguren daudela. Bai, aldaketa bat mandelako ere generazionak. Eta gero ja gure generazionak gehiago da, hirugarren sektore hortara gehiago behire, edo bertzen da, mekaniko edo olako... Bai. Hau da, jende honitzek ez du herrian beherian lan egiten, igual bai nekazariak diren horiek, bai. Jende helduak bai du lotua bizitza herrira, baina gazteok... Bertze gehienek, gamarrago kanpora lanera. Hemen ez da honitzik, zaukera gorrik. Nik egango nuke baiatz, gero nire iritzia da. Pentsatzen baitut kokapena delakoa, eta gero zuk aurkitzen dizkio zua bantailak, eta zure bizimotuare egokitzen duzu kokapen hori. Niretzat bikain kokatua da, delako aski, jango nuke urrun kostaldetik, eta beraz lasaitasun pixkat bada, natura horrenik bestua da egin batean, eta mendian ibiltzen maite dugunek eta hori gozatzen dugu asko, eta gero niretzat abantail bat da ikaitea baztan hortxe, 8 kilometrotara, eta ere, ez dakit, igual bizia gehiago behar ditugularik gauza batzu, kostaldean lortuko ditugunak, Elizondora joan bohen bila, eta niretzat kokapena nahiko egokia da. Denetatik nahiko urbil gira, Iruñatik ordu bat, kostaldetik ordu bat, nik maite dut kokapen hori. Etzaizu hain urrun gelditzen, bi aldiak erran nahi dut, bai egoaldeko aldea eta bai iparraldeko aldera ere bai urbiltzen gara, Eta eskura gaude, bai Nafarroara, bai Gipuzkoara, bai iparraldera. Osa, denak dugu bastante onduan. Egide, ez dugule igual urbilean errigunea hundik, eta horrek bai eskatzen dago desplazamendu guztiagoak izatea. Bai, bai. Hene iritziz, egia da,
hizkuntza bizkuntza erabiltzeak edo pixka bitaldetan bere izten gaituela, naiz eta nahasketak badiren kirolak loan, eskubaloinean edo jugbian edo pilotan. Baina egia da laguntaldeak osatzen direla gehiago ba, euskaldunen edo erdaldunen artean. Baina ez da ere hain egmetikoa, baina bai, hola da. Gero pentsatzen baitut ere interesak desberdinak direla. Ez dakit, jango nuke basa izan adibidez euskara hutsan funtzionatzen dugu, beraz zaila izango litaike euskara ez dakien norbait hurbiltzea, baina gainera egiten ditugun gauzak ere beti dira jango nuke militantzia perspektiba batekin edo euskararen alde edo beraz pentsatzen dut naturalki bitan ere separatzen garela eta guk albe zain bat ere nahi ditugu ahemanak lotu ba, egoaldekoekin, erraiten zoroko ahean egoaldea, baina eta hor euskara da ezinbesteko tresna bat horren egiteko, eta behar bada da bakarrik euskaldunek dugun interes bat, beraz bai, pena da, baina egia da berdinik ez dituzela hainbeste ezagutzen euskaldunak ez diren gazteak. Eta behar bada haiek beren interesak gehiago bebetetzen alko dituztelako kostaldera joanez, eta nik ez dut behar hori senditzen. Nik hemen badut nahi dutan guzia euskaraz bizitzeko. Har badut igual zure adintarteko franja bat erranen dut, baina gero edozein gaztekin ere juntatzen bazara ez dago inongo problemek. Bain harpatzen duzunean, besten bazara eta zu baina ez egiten bazara, gozo inoz egiten gazteago ere bai, hasita juntatu eta egiten baduzu ere ez da olako arazoik sortzen, ez dakit. Bai, nik aipatuko nuke igual, bai badagoela adintarten inguruan edo olako kuadrilla bat, zuke bai, formatuak bai. Direnak. Baina gero horrek ez duela kentzen bertziarez, ez du esten zu beti hoiekin egotia. Eta beti badire urtean zehar momentu batzuk, bai inauteak, bestak, eta eguberri, guaztenarri miltzarela eta bar, ez dela lagun artei kuadrilliara mugatzen, baizik eta herri osora. Bai gogin bada bizitza sozial importantea, eta hor da bai gehiena euskaraz da, edo kasik jango nuke ehuneko ehuna, elkarte mundutik etortzen delako, eta ez dute ez du erriko etxeak edo antolatu beharrik ekitaldi kulturalik guk osatzen dugulako utxune hori, eta beraz hartu dugu ere leku hori kultura animazioak azkenean basaiziak antolatzen ditu, eta beraz euskara utxean dira denak, bai. Eta bai, ez dakitzen bat ekitaldi antolatzen diren urtean, baina jango nuke kasik aste buru guziz zerbait badela. Inguruko herri batzuk baino gehiago. Ematera ohitura handia badelako hemen ostatue badenez, ostature jotzeko. Bai. Eta bizi soziala unitz hortara mugatzen da. Ba, bai, pentsatzen dut baiet, turistek hori diote. Ez guk ere bai, baina bai, egipolita da eta ingurunea zoragarria eta nahiko babestua oraindik. Ez dakit nahi zarte, baina bai. Bai, ez, bazen emizirara inguru berde baten erdien, ikuste hortaz gozatzeko aukera bederen badugula. Badugu, bai. Nire iritzia da, baina nire gustuko ez aski. Pentsatzen dut, ba, iduritzen zaigula ba, natura dela inguruan, eta dena ba, bestua dela, baina ez girela konturatzen. Gauza asko ba, ez direla bakarrik gure eskalan jokatzen, eta nik kezka handia dut pertsonalki, eta egiazki esaiatzen naiz nire bizimodua ajuntaldatzen, eta nire kontsumo autoak horren arabera egiten, baina iduritzen zait, naiz eta badakigun zegertatzen ari den eskalan mundialean edo ba, bereizketa edo ondarkinen bereiztea nahikoa dela jende askorentzat eta iduritzen zaiola hori kriston indaja dela eta uste dut dela egestasuna eta gure buruari gezur bat azkenean. Ba, ez dakit, nire zalantzak usten dut orokorrean gizarte mailan, ez? Ez garelako konstiente igual, baiaren etorkizuna edo munduan etorkizuna orokorrean gure esku dagoela eta gure ekintzak unitzetan ez dutela hori errespetatzen eta ez daztele hildo hortatik. Bai, ez, igual hasierako irudien... Zanik uste dut, bai, lehenbizko oinarrizko gauzoi, bai egiten du
egiten dugula edo, bueno, saiatzen garela bedere egiten, baina ja hortik aitzinago gangabe iduritzen zait, osea, oinarri mailan gelditzen garela. Bai, baina dena dago lotua aitzinetik aipatu dugun nekazaritzaren galdera horrekin bera, gazteok ez bagara nekazari, gaur guinean mendi garbitzen sasiek hartzen, oida, gazteok ez zuen kontzientzia, bidea garbitzen ibiltzekoa tikasita edo ez dakit. Edo berdindu edo zain hartuten abezala, adineko hartuten aluberria garbitzian eta hoi, ez. Igual bai komposta inen da eta bai. Piltzik lapenan inguruko eta gauz batzuk bai. Baina gehiago personala bezala eta ez gehiago... Komunitatea inguru giroan duen eragin hori ez dut uste. Ez nik ere. Ba ez dakit nire nahiko pesimista nahi, ze iduritzen zaidalako tira-bira batean girela, kontsumo gizarteak bultzatzen gaituelako gehiago kontsumitzera gure beharren gainetik eta gainera segituan ondarkin bukatuko duten gauza batzu erosten ditugula, gogo eta ondirik egin gabe, mila estimuli bat ditugulako inguruan oktara bultzatzeko. Eta bestaldetik gira bera onaldi bat, ahas kontziente dena aldaketa klimatikoaz, eta ze gertatzen ari den, eta ez dugula astirik, bainan, emaiten du, Austrukaren pixka bat politika egiten dugula, eta ez dugula, ez girela gai gure eguneroko erosotasun maila hori pixka bat jaisteko, ba, irauteko gehiago, eta beraz nahiko pesimista naiz bai aldehtatik. Hemen, xa, justo, baztanen erranen dugu gauzu, lanera gatia bizikletan, kasik imposiblia. Xa, izatekotan da, herri mailan. Eta herri mailan ere, honitzetan eskolara, jende honitz autoan gaten da, arras ere du, pixka bat, larriek eta atentzioa deitzen duten. Bai. Nik ez da bai da askotan botatzen dut hori buruz, baina iduritzen zait egiazki jaiten dutena ez. Ez girela gai autu erradikalak egiteko eta behar bada adibideak, baina urtean behin baizik gazkinez bidaiatzeko edo ez kontsumitzeko gehiago plastikorik edo haragi gutiago jateko. Gauza batzu dira ezin unkituak bezala eta bai pixka bat gai horrekin zainetan jartzen naiz. Arras bakan batzuk. Nik uste arras eremu bakanetan, bai. Igual pertsona jakin batzukin bai izaten altu zuelako elkarrizketak, baina orokorki... Ez girela gai egia begiratzeko begietan, eta zakit, pasatzen dugu 20 urte eskolan gehienek, eta entzun dugu hori txiki-txikiak girenetik, baina pixka bat pilota ondoko belaunaldiai bota behar bagenu bezala ikusten dut gauza. Ez pagara sobera kontzientziatzen zerriten nahi garen eta orai bizi garen inguru ederrau seguraski galduko dugula. Eta ez dela izan margok orai izautu dugun leku hau. Biziketan ikuste dut aldatzen aldela eta txarrera gainera. Eta tokatuko zaigu ez pagara mantxo-mantxo aldaketa hauek barneratzen hasten bat batean den aldatzea. Eta honek gure bizi kalitatean sortuko daku txoke handia eta gogorainen zaiku aldaketa pentsatzen dut. Bai. Eraz, hemen ikasketak antolatuak dira lau bloketan, ejango nuke. Lehen maila da bi urtetek di, iru urtetatik amak urte arte, gutxi gora bera, amak amaika urte arte. Gero kolegioa deitzen dioguna edo bigarren maila amaika urtetatik amabost urte arte. Eta liseoa amabost, amasei urtetatik emezortzi urte arte. Eta gero unibertsitatera doaz aujak edo, helduak. Eskolakoak hemen, aurrezkuntzakoa eta lehen hezkuntza hemen badaukera, eta gero ja bigarren hezkuntza iteko lekauzera. Eta ondotik, bada nire ustez gazterian zati bat bai gelditzen da eskualdean gehiago lanbideziketako ikasketak egiten, eta unibertsitate mailara gana nahi duenak irira. Bai. Iruñera, Donostira da urrunago, nahi den bezan da. Bai. Badira, hiru eskola, hiru lehen maila, ikastola, pribatua eta publikoa, eta bigarren mailako eskola edo kolegio. Beraz, ejango nuke ikastolakoek amak urte arte egian ikasten dutela, eta gero joan behar dute Lartzabalera, hemendiko 20 minutura den egi bat. Eta gero, liseoan gehienetan Garatzin edo Baionan, eta unibertsitatean aldiz asko zuhunago joan behar dute. Eta bestek diferentzia bakarra da ama lau urte arte bai gogin direla eta gero berdin. Gauza bera, beharko dute joan Garazira eta gero
Pauera, Bordalera, Parisera edo urgunago batzutan. Azkenean Baionako Unibertsitatean eskaintza gutxi delako. Euskara aparte dena frantsesez da. Eta bai ikasketa gehienak egin behar dira urgun. Gero orain egia da azken urteetan hainitzek egoaldean egiten dituztela Gasteizen edo Donostin. Eta pixka bat legedia baliatzen dutela Erasmus bezala kontsideratua izaiteko naiz eta Euskal Herrian egon. Bai, bueno, oinarrizko hezkuntza bai. Bai, aurre hezkuntzatik hasi eta bigarren hezkuntzara nio, bai. Baina, bueno, hortik aintzin, pues beti izan dugun ez da, bai, nik adibidez unibertsitatea gaztereraz ikasi behar izan dut, Nafarroan baino ezin delako hezkuntza lerro oso euskara zin. Eta euskara ofiziala den eremu batean bizi gara. Hai da. Nik beti adibidez izan dut Gipuzkoan, eta nik bai aukera izan du nire ikaskata guztiak euskara ziteko. Batzuk beharen autoa ba, egina dute gaztetatik eta laborantzari dedikatu nahi dute, edo gauza gehiago manual bati. Eta beraz ba, ikasketak egiten dituzte hemen edo hasteko inguruko eskualdeetan. Eta gero pentsatzen dut, bai, bederen erdia edo gehiago unibertsitatera doala. Gero batzutan ikasten du zerbait eta bere lanbidea beste zerbait izango da, baina bai asko unibertsitatera doaz uste dut tendentzia aski horoko jadela hori. Zati bat bai. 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 Zati bat bai. Ez dakit zenbat erdi errein nuke, ez dakit urten arabera ere aldatuz ganden edo bertze. Nik uste dut adin, zainola erran, batetik behiti, adin batetik behiti bai badela jende gehiago bideratu dela erranen dugu hortara. Gero igual ez du egin ez, baina bai bideratu unibertsitate hortara, ez dakit. Bai, baina bueno, orain ere bada gaztea unitz herrien bai, ez daiena unibertsitatera, eh? Bai. Horren ez dakit, igual izan dire aroak, ez bai, da, bai, garaiak. Aipatu nuen bezala, ba, hori dela diferentzia handia aintzineko belaunaldiekin. Aintzineko belaunalditan izan zen zinez odoluste bat eta hainitz joan behar izan zuten kostaldera, kasu honenean, eta batzuk segitzen zuten ba, egunero bidea egiten eta bai gogin bizitzen. Baina gure belaunaldiak amets hori gauzatu du edo hasteko lortzen du gehienetan ez, dute jaiten denek, baina egian lan egiten eta egian bizitzen, edo inguruko egietan lan egiten eta egian bizitzen. Eta pentsatzen dut dela, ba, izan delako, bai, autu bat momentu batean edo gogoeta bat, zer lan bidein behar dut egian bizitzeko, hori balin badan ere ametsa, ba, igual behar ditut autu bat zuegin, eta ezin naiz izan, zekin nik ingenari nuklear bat, bai gogin ez baita lanik ahlo horretan, eta beraz, eta gero bai eginda ere ba, postua lanbide batzuren sortzeko asko zerbitzuetan, eta uste dut horregatik ere bizikalitatea hobetu dela bai gogin, baina adibide batzu, osasun mailan, kasik dena aurkitzen alda egian bertan, dentista, fisioa, ez dakit nik logopeda, denetatik aurkitzen alda egian bertan. Eta hori, ba, etzen kasua duela ogoi urte pentsatzen dut. Bai, bai. Bai, bai, bai. Azken handien gaztea unitz gelditu de, bai. Eta herri honek badu etorkizuna. Hoi da, bai. Bai, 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 mugimenduekin esker ez duzu ganek kanpora. Ba, lokairuek ez daude, hain aize, pisuetan, Bai, alokairu aldetik, badelako bigarren etxe bizitza haunitz, eta bigarren etxe bizitza horiek, ba, kaso haunitzetan, ezin mugatzen dutelako ja, herrian gelditu nahi duen jendean dako, ja, horiek kentzen zu hortik. Eta gero herrian bai badire etxe huts haunitz, baina hori dire partikularrenak konpontzeko. Eta bat dine konpontzeko lan. Sosa behar da, eta gazteok iztu duzte olako kontuetan sartzeko baldintzetan gaudenik. Ez. Eta gero badire bertze pega batzuk ere diagoitiagotik heldu direnak eta ez dutenak laguntzen erez pos nahi bada itxezar bat konpondu, adibidez. Ez dakitzen eta ez naiz hainbeste lana bila ibileni, baina ez dute janen ahondia, baina ikusiz gehienek lortzen dutela baigojin edo baigoji eskualdean lan egitea, pentsatzen dut, ba direla bai lan eskaintzak. Gero, bai, ezan bezala, erakaskuntza, osasuna, dira ala ere jende asko behar duten ahlo batzu, ba, direlako zahar asko,
eta ere eskola asko, eskualdean. Berrien ez. Udan bai, erraten dugu turismoa ilotuta lan, bai. Postu honit sortzen direlako, bai kanpina dela eta xorrexingo bai. Historioa dela. Baina dira epealdiko gauzek ez lan zinko batzuk ja zure lan bihurtzen direnak. Oida, bertzenaz kanpora ganbara bai. Da, gutienez Elizondora gutienez. Edo bertzenaz urrunago, ja, kasua honitzetan. Bai. Pentsatzen dut hartzen ditu, balin baditugu komertzioak hemen, badira komertzio asko ba, sortuak izan direnak eta batzutan ba, arriskoa handia hartuz eta denek pentsatzen zuten unek ez du inoiz funtzionatuko egitxiki batean eta adibide bat emaiten dut, baina txokolategi bat edo xaboiak egiten dituen enpresa bat edo zapatain bat edo badira gauza batzu ez zirenak eta sortuak izan direnak eta orain enplegatzen dituztenak jende gero eta gehiago, beraz zehan nahi du batzutan apostu bat edo arrisku bat hartu behar dela ba, ametsa gauzatzeko, baita ere, be, azkenean horrek guztiak du egiten jendeak nahi duela egian gelditu, ez delako egi hil bat. Hombre, aukera beti dago nintzen. Aukera beti dago. Baina nik uste gazteak ez dugula planteatzen, ez? Ez dakit, nire inguruan sarik ez dut guztien jendea prest, zure enpresa montatzeko, herrian bertan lan aiteko, inguruan lana sortzeko. Iduritzen zait, hoi igual hezkuntzatik ez dakutela inbertze sartu? Ez, eta gero ere bai, ja badire erranen dugu, ez dakit, eremunekin lotuek lan jakin batzuk, ez dakit nola erran, eta jazu pixket hortik agarratzen bazara ere ez dela hain erreixazuk lan hoi sortu eta bezero batzuk edo irabaztia, ez da erreixa pentsatzia nola erakarri jendia zure. Bueno, astean dago kontua. Bai, baina ez dugula, igual gaude komodo bertzen modu batean lan iten, eta igual ez duzula hain erreix planteatzen ere. Bai. Zure kabuz hastia. Bai, dauden estandarrak azkenen dire langile soil bat izatea, ja sektore batzuk nahiko finkatuak daudena, osasungintza, hezkuntza, ofizia, bai. Zekite. Eta igual eskema horietatik ateratzea batzutan kostatzen zaigu. Eta gure pauso imatea, venga, pues gukingo dugu bai, zerbait. Hoi da. Eta hoi igual ere bai hasiko zara, igual pentsatzen dutun hasten zara ja urte batzuk pasten direnean, ez gaztea zarenean, baizik eta ja, esperientzia minimo bat hartzen duzunean zure lan munduan ere igual hasten zara pentsatzen, ez? Jo, pues igual nahiko nukein, ez dakiz erre, eta orduan jabai asun altzara pentsatzen. Eta biraz ze suelta izango litzateken, lehen aipatu dugun ingurugiroarekiko kezka eta hori dena, zuk herrian lan egin alizatea, autorik hartu behar izatea, ingurukoen dako lana sortzea. Hoi da. Mamazko litzaioak elagazte ikuspuntutik ere buelta bat. Bai, bai. Nik lan egiten dut bai gojin eta doni bane garazin. Gutxi gora bera denbora egdia ikastetxe bako txan. Historia erakasten dut euskaraz. Bai, bueno, nik uste baino unet ez dela llegatu hain bertze. Eta gero ere, jo, kusi duguna konfinamentuko unekin, telematikok egin ditia gure kaso, manere kasuen bederen, ez zen sobra produktibo. Osa, nahiago da iso ofizinara gan eta han lan hain, ez zen ez etxetik. Osa, da, etxen despistatzen nintzen. Bueno, egoeran, arabera, niri adibidez orain aukera bai badut, eta azkenean iruñera inogan baino bulegora, bai, matzutan etxetik itea bai izan daiteke. Erabilgarria. Beti ere, pues, errexago da bulego bat izan ezkero, eta igual herriak ere izan emalu ez, espazio bat, bai. Telelanerako, pues, beti etxetik baino. Hoi da, ideia bat. Bai, non bait izan, pues, ofizina modu batzuk hor sortzia, eta bueno, gaten zara horret lanera. Ez zaude zure etxean, zure egiten duzu bertso gehi milagaz, ez bai. Direnak lan da. Baina horrein goztele lanana hemendik zain ikusten du. Eta gero ere bai, pues, internetako mailak eta gauz guzti horiek ere dauden bezala hemen. Horren, segun zelan eta ze potentzia behar duzun gauzekin, pues, igual ez dago lau baliabiderik erri bezala. Hoi da, hoi da. Ez dakit orokorki gazten izenean hitz egiten aldutan, baina uste dut ez dela hainbeste gogoetatzen hortaz egian, ez da mugimendu feministarik. Aipatzen dugun zerbait da, baina pertsonalki edo eta batzutan beste elkarteetan gaia ateratzen da, baina uste dut ez dela ikusten dutan bezala ez dakit baztanen adibidez edo kontzientzia hori behar direla gauzak egin, eta iduritzen zen jendeak uste duela ez dela arazorik alde horretatik, eta jazta, intzen iraultza bat 1978an Frantzian, eta horrekin ba, dena ongi ez, gizon eta emakumeak pareko dira, eta gu bizi gira ba, pixka bat irabazitako hoien gainean, baina orain badu behogaita amak urte, eta
eta askoz barneratuago dira ba, gauza asko, aldatu behar direnak, eta uste dut bai, ez dela aski gogoetatzen hortaz, eta batez ere, uste dela emakumeen zerbait, eta emakumeek bakarrik ere eman behar dutena, eta uste dut hor dela giltza pixka bat, ba, ikusten dut leku askotan, kontzientzia hartu da izan dela gizarte osoak eraman behar duen erango nuke iraultza bat edo aldaketa bat eta gizonak ere parte senditzen dira. Baina egiuntan ez da pixka bat gai bat ez dute janen tabu, baina hasteko ez dena inbestea aipatzen ale gizonezkoekin. Pues azken aldean ahunditz lan du den gai bat dela iruditzen zaineri. Bai. Eta entzuten den gai bat eta bai, sasumatzen da. Bai, eta gazten artean solasten da gainera, bai. Nire inguruen sorik dexente gaiunte. Bai. Eta mantxo igual batzu pixke kontzientziatzen nahi direla ere... Aldaketa puntu bat maten. Badago non jozta eta azterro betu. Baina nik uste jasi direla, como pentsatzen bertzu modu bat, jo, un klik iten bezala. Bai, gizarteak sortu azkenean eman duen indarrangatik presioi. Bai. Baliaran ere izan diren hainbat kasungatik, gero horrek izan du bere oihartzuna gazten artean, eta solastu da lagun artetan gai horietaz. Eta gero badirelako pertsona batzuk dutela karakteran, nire ustez, txaletzeko dena, eta bai. Mugitzen dutena. Bai. Ni konturatzen naiz, nera behekin adi naiz lanean, eta direla eskema batzu errepikatzen direnak, baina nejango nuke mendetan, eta ez dira, inbeste aldatu naiz eta itxuraz, bai, emazteak lan egiten aldute eta bozkatzen aldute, eta iduridu hori dela nahikoa haientzat. Eta beste guztia dela hemen gertatzen ez den zerbait, ez da bat ere autoanalisiarik egina, eta uste dut, bai, hezkuntzak ejola ikaragarria jokatzen duela horretan, eta gero, etxean asko aipatzen da gai hori, nire ama biziki idekia delako hori, eta batzutan asegetzen giraz, eta ohartzen naiz, ez duela berdin ezin nire anaia, eta inkontzienteki eginak diren gauza batzu dira, eta pentsatzen zaila dela horren aldatzea, errepikatzen ditugula eskema batzu automatikoki gogoetatu gabe, baina uste dut gauza asko hezkuntzatik etortzen direla, eta nik lanean edo ikastetxean, zinez hartzen ditut asekaldi gorriak, ikusten dutalako gauza biziki arkaikoak errepikatzen direla, eta ez dela bat ere gogoetarrik, eta askotan lankide batzu ados dira nerekin, baina ez dira prest zuzendaritzari aldaketa bat inposatzeko, eta bai, emaiten dut dela, ez dakit, zerbait ez duguna ipatu nahi edo ez duguna ikusi nahi. Ni komentaria unitzetan eta hola, bai. Iten diren aipamen batzuk eta hartan zua, ez dakit edo unitzetan besta giroan iten diren solas batzuk eta hartan zua behar, ez da erten. Bai. Eta bai egia da, leheno erran dugun bezala, badelako giro bat gero eta feministagoa edo, eta erantzuten zaiela jarrera eta mozten zaiela eta mozten diren egoera direla. Eta igual, mozten zaion momentuen ohartzen da ere bat, handitzetan ikuste gauzak erraten duzten ere bai ohartu gabe. Osa, dagoen barneratu ebertzea, bueno, botatzen duzula pluf. Baina gero, norbeten mozten datzen momentuen, uste dut, hasten zarela pentsatzen aizerran dut, eta hor jazten dela jendea pixketo ohartzen ere zei den erraten, zezerrezken bai erraten. Herrien ez, baina inguruen bai. Osa, baztan mailan bai badago. Bai bada, eta bueno, nik uste herriko jende unitzak ere parte hartzen duela antolatzen diren ekimenetan eta bertzen. Hainitz lanean, iduritzen zait, emanen dut adibide bat, baina neskek jantzi batzu debekatuak dituzte nire eskolan. Eta askotan, erranen dira esaldi simple batzu, baina hola jantzten bada, mutilak ez dira lanean kontzentratuko. Baina gauza txiki horiek, justuki adin pixka bat klabe horretan edo, eraikiko dute bere neska horren, beha ez dakit, nik kompleksua edo hasteko bere gorputzarekin duen aheman ez zuzen hori, zenta pentsatuko du, nire gorputza ez da desiragarri izan behar, ez dut erakutsi behar, zeta bestela nik dut provokatzen ba, besteak hori egitea edo ez egitea, edo. Eta biziki importanta da iduritzen zait gazte-gaztetik hori aldatzea. Gainera,
lan egiten dut ere Donibane Garaziko ikastetxean, badira Nafarroatik etortzen diren 20 bat ikasle frantsesa ikastera, beraz, ez dute asko ikasten, mainan. Eta ikusten dut diferentzia handia alde horretatik. Haiek feminismoa edo generoaren gaia askoz landuagoa dute. Eta hemen bat ere ez dira... Haientzat feministak dira Parisen biluzik manifestatzen duten batzu. Baiatzaren nuke, baino ez dakit, seguro. Oinok izaltean saltuzatugun goza unitzen gatik, bai... Zainik uste dut hemen horrola herri giro nahi dituz, posa, mi nausi zarenean eta gauzek eta egitarauak eta gauzoi egiteko orden, bai. Osa, hor lau bost gara eta azkenean denen artean bai ez dagoela hor. Gero batzar batean... Adibidez, alkatetza taldean ere neskak orain hasi dire saltzen edo ino ez da alkate emakumezkoik izan. Bale, baina gero behar duzuzuk ere bai izan, pausua iman behar duena eta nahi duena izan. Osa, ere bai azkenean... Gaten direla bi gauz. Bale, ez dago, baina aukera dago sartzeko. Bai, ez dut uste gizonen partetik egon den. Utzi, osa, porque bai izan dire, ez duzu sartu nahi talde unten, bai izan dire proposamenak. Eta... Baina zerbaiten gatik izanen dare, ez? Bai. Hor badago zerbait oino ez dugun erabat barneratu. Bai, eta orain hasi da gero eta gehiago, saia... Ez da, oza, orai ja galdetzen datzut, igual lehenago etzuten ez da planteatuko. Eta horren, pues ja bai saiatzen dire bederen neskak ere sartzera, bozu jeta, ez dakit. Hori ez dut pentsatzen kontsideratuak girela berdin, baina dibide bat emanen dut, baina Basaitzarekin antolatu ginoen ez da bai da bat, edo emakumearen lekuari buruz Euskal Dantzan eta bakarrik emakumeak bildu ziren. Antolatu ginuen ere, ez dakitzek zen baina, jango nuke kantu eta liburu irakurketa bat, bertsularitza eta emakumeari buruz, eta berdin, mutil bat baizik urbildu zen. Beraz, niretzat hor arazo bat bada, zenta gu bagoaz kontsumitzera mutilak baizik erakusten dituzten mila gauza. Eta ez dugu hor ikusten, hau mutilentzat da baizik, eta beraz hor pentsatzen badela arazo bat. Eta gero, egunerokoan biztan da, badirela mila momentu nuntzen ditzen duzun, gutietxe azirela, emakume azirelako, ez dakit, indahezko lan bat egin behar delaik, edo... Ez dakit, oak batzu matxistak direnak beti gona bat jantzen baduzu, edo makiatua balin bazira, ezin dute pentsatu iten duzula zuretzat, eta ez dutela ez dakit jaiteko. Ageri da, hemen gai hori... Txeetasun bat dela, eta dela, etxean aipatzeko zerbait edo. Baina ez da argudio bat edo ez dakit udaletxak erakusteko hori egiten dugu edo eta elkarteetan berdin. Gero bai, Basaitzean saiatzen gira, itxuran hasteko beti neskata mutiko ezartzen kamera entzinean edo olako gauzak, baina hori baizik. Gero gogoetaz eta hori baino okunago joaiten, ez gira joaiten mamitzen edo ez gira joaiten sakontzen gaia desera ikitzeko gauza batzu. Zeta uste dut, hainitzen zat dela, ni ez naiz matxista, matxistak dira emaztea hiltzen dutenak. Bai, elkartzen dira, lehenik pentsatzen dut kirola iteko. Badira ez ditut denak eganen, baina kirol... Baixi aldi asko, pilota, dantza, eskubaloina, errugbia, eta gero ere bat dira beste gauza batzu, yoga eta olako gauzak, hor igual nahazten dira gehiago pixkat pertsona adindunagoekin. Eta gero bai elkartek edo Basaitziak adibidez edo besta komiteak edo elkartzen gaitu ere bai, eta aste buruetan eginak diren proposamen guziak elkartzen gaituzte. Badin bada, asteburuan ez dakit, antzerki bat edo dantza ikusgarri bat edo gazte guztiak bagoaz. Zerbait balin bada egian, badakigu kondatzen aldugula, beti ehun pertsonen gainean, ez dakit, badelako beti sustengo hori eta saiatzen gira, ez beste planik egiten, igorkin zerbait badenean. Bai, gehien bat, aixia heldia ilotuta, asteburutan ostatuen. Eta gero, bai, frontonian ere biltzen dela jendea unitz, bai, aurrek eskola ondotik, bai, frontenis txapelketa iten dena, palap txapelketa, bai, frontonian inguruan biltzen da. Biltzen da jendea, eta adin guztietakoa. Bai,
Eta gero gainerakoan ikuste hori jendea biltzen dela gehien bat ostatuen bai. Eta asteburuetan. Hai da. Eta gazte eta zahar, ez dut zahar ezan behar edo, heldu. Antolatzen dugularik zerbait, beti badugu beste belaunaldian sustengoa eta hori egiuntan nahiko berezia da. Beti galdeiten digute ea gaztetxerik baden, basa izia ezta gaztetxe bat. Baina gaztetxearen ejola ere betetzen du, baina pentsatzen du hobeto zen, eta belaunaldian arteko ahemanak dira biziki barneratuak eta kondatzen aldugu beti ba, elduagoen sustengoaren gainean eta bestaiteko momentuan ere ez da ba, izaiten aldira, puntualki hola gaztentzako direnak baizik, baina gutxiten gertatzen da, eta nahasia gira, eta ez da bat ere arazo horik trago bat hartzeko helduagoekin, edo dantzatzeko haiekin, edo gira super nahasiak belaunaldiak egiuntan. Bueno, bira, aipatu ez dutena, orain herria prestatzen ari den antzerki bat dela eta iduritzen zaita ere, honek herria unitz biltzen duela, eta bai. Azkenean ere dela, aisialdiko bertze modu bat, jende elkartzeko bertze modu bat, jendean artean harremanak sortzeko bertze modu bat. Eta arrasa beratxa, hoi, herri izaera aldetik. Bai, baztandaren biltzarra batek ere igual momentu puntual batzutan sortzen duen efektu iduritxua. Bai, bakarrik gaudela pixket, baztandaren hortan nahi ezkarro zaiten dugunean, eta gehiago gara pos, adintarte bat, bai. Eta diez, antzerkien gauzunekin bai juntatu garela adintartea handiagoko guak. Ere bai, orduen... Bai, pollite. Bai. Osa, igual normalki harremanik ez duzun persona batzuken, pero, pues, patu zara kontaktuan. Bai. Ba, Basaizia kultura elkarte bat da, baina azkenean kultura baino haratago doa egiten duena, bere helburua da euskara edo euskal kultura asteko sustatzea eta proposatzea albezain bat, baita ere be Euskal Herriaren kontzientzia hori edo mapa hori be emaitea edo transmititzea jendeari, beraz ahemanak lotuz eta holako gauzak, eta astapenean sortua izan zelarik, beraz dola behogai urte pasa, zen ere gazteri manera emaitea egian bizitzeko, beraz aipatzen ginuen lehenago lanarekin, eta hainitz gogoeta eta ekintza eta gauza eginak izan dira, ba justuki nola egian biziarazteko jendea pentsatzeko, eta beraz ejango nuke bai dela kultura elkarte bat, baina zinez dimentsio politiko batekin. Gero bai badire, pues, laguntaldeak edo herritartaldeak, pues, igual batzuk gelditzen dire bizikletan ibiltzera gateko. Bai. Edo ez dakit. Musean aitzeko ere hortzileretan. Hortzileretan ere, bai. Edo... Bai. Bueno, beti biltzen dela zaletasun iduritxok batzen jendea guztoko gauztekiteko. Juntatzen zarela ostatuen edo ustak izan eta horre ere bai sortzen aldirela azkenean gauztekiteko. Osa, ni ez da izan puntatzen naiz nire bai, eta jazta, ja sortu duzu taldea eta ez duzu zertan kuadrillakoa izan bar. Bai. Baina igual bai duela urte batzuk izan ziren mugimendu gehiago bai ematen ziren dantzak. Bai. Edo baziren ekintza gehiago ere kultura ekintza bai, unik, gehiago baziren. Edo sukaldaritzek gastaroa, bai. Estelenetan. Bai. Kantu gastaroak. Bai. Igual, bai azken aldean herri pixket hilago bezala zentzu horietan, azkenean foku horietan ez delako jendea biltzen. Bi momentu azkar bat dira bai gojin, egiko bestak, agojilean direnak. Egiko bestetan, bestak komiteak du programazio egiten, baina jango nuke ez erdia, baina kasik Basaiziak duela sumitzen. Badira bost egun besta eta berdin bi egun terdi dira Basaiziaren gain. Eta gero Nafarroaren eguna beraz apirileko azken asteburuan antolatzen dena. Eta hori Basaizia elkarteak du antolatzen. Ba, helburuarekin ba, bi Nafarroak batzea edo hasteko ahemanak ba, entretenitzea eta sojaraztea ere egun hortan. Eta bai, besta giroan iragaiten da, baina egia da baduela beste xede bat dena behar bada bai, politikoagoa da hasteko eskema horiek haustekoa. Bai. Iauteriak komiteak antolatzen ditu, besta komiteak antolatzen ditu, baina Basaiziaren laguntzarekin eta azkenean pertsona berdinak dira pixka bat bi elkartetan, besta komitean askoz gazteagoak dira, zenta guti gora bera 25 urtetan edo uzten duzu komitea. Eta besta komitean bai badela nahasketa, lehenago aipatzen duena euskaldun eta erdaldunen artean. Baina bai, beti Basaiziaren laguntzaekin, eta azkenean Basaiziak badu etxe bat, badu ostatu bat, eta besta bat antolatzen den aldi guziz, ba, Basaiziaren bederen
ba, lokal hori behar dute, beraz. Bueno, pues nik uste, erriuntako gazte haunitz pastu direla bunkerretatik. Beren gaztetxek izan direla... bai. Ez, nik lagunei eta... Bai. Enaiz emenazia, baina haunitz... Bai, bunkerret, bai. Igual ja gaztetxotan lehenbiziko aldiz elkartzen astezatenean bai. Eta bertze, pues batzuk bazituztela montatuek beren sofak... Beren etxolago, bai, azken txabola bezala ez dakizar, bai. Bertze. Iten zinu zure xoko bat, eta hor juntatzen ziren, eta zazten horiek bakarrik. Bai, gero igual bertzen momentu ez zuen frontonian ere bai. Bildu izan da jendia, baina beti hor hotza paste. Hoi da, tapatuek. Baina bai ez dago lagala gaztendako leku espazioik ostatu ez dena. Hoi da, ez dago. Hemen dugu kriston ere ikina, oino ez dagona baldintzetan, baina... Planteatzen alko zela zerbait bai. Gune... Gehien bat, oia dintarte hortan gaztetxo oino etzarenean pausoi maten... Nonbait, biltzeko ere bai joie. Edo bertzenaz, ere, ez dakit, ez dela beti ostatura mugitu behar gazteak elkartzeko lekue, edo zuk musika talde bat sortu nahi baduzu, edo gazte mugimendu bat sortu nahi baduzu, edo zein afera, ongi dagoela espazio bat izatea. Bai, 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 eta hor beharko zela. Bai. Gustote, baina erratzu batean beharko zela. Luzaz, pixka bat... Zaila izan da gazteak saharaztea, implikazio handia galde egiten duelako, eta konturatu naiz pixka bat analizatzen zergatik ez ziren hainbeste gazteak sartzen. Pentsatzen dut ez zutela astirik ere, hainbeste denbora dedikatzeko elkarte bati, ikasketak ejan bezala unibertsitaterako joaiten direlako nahiko ujun, eta itzultzen direlarik, ba, kirola egiten dute, edo badituzte ere beste aisialdi batzuk, eta basaiziak hainitz denbora hartzen du. Baina orain, jango nuke azken urtetegian edo, ikusten ditugu gazte batzu motibatuak segidaren hartzeko, eta aski ongi ahi dira, eta pasaten asteburuan antolatu dute haiek gau aldi bat bakarrik, eta biziki polita izan da. Pues nik iduritzen zait, arras urrun gelditzen zaigun gauza bat, bai. Gazte ezala. Ez dugula presente, gure eguneroko tasunean Europa. Ez dugu guria hemengoa, hemen ingurukoa, eta ezkara sobera urruntzen. Pentsatzen dut, askorentzat aski abstraktua den nozio bat dela, naiz eta gure egunerokoan omnipresentea den Europa. Gero honi geografiako irakasle naiz, beraz hori badakita saiatzen naiz pixka bat erakasten auk, baina uste dut ba, ez girela hain kontziente, batez ere sortu girelako Europarekin eta behar bada pixka bat zaharragoak diren belaunaldiak kontziente dute ze aldaketa ekarri duen eta ze gestasun ekarri duen ere gauza initzetan, baina mugak edo monera, edo olako gauzak, eta ikasketak egiteko. Baina uste dut ez girela hain kontziente ahlo guzietan Europa hor dela. Behar bada laborariak gehiago, diru laguntzen gatik. Ba, indirektuki handia gauza askora bakitzen direlako Europa mailan, eta azkenean egi alde guzien legediek behar dutelako egokitu Europan erabaki denari, pentsatzen dut handia, ez dakit, behar bada eguneko irorogoia edo. Eta ditzen zait gainera, hori han solasten diren gauzak eta ere, igual, etzaizkigula urbiletik. Aiatzen dela, como efektu urrun. Bai. Han pasten diren gauzek hundet aiatiko dira, ez dakizan bat demoro mantxoago. Ez dakit, ez gaudela batian. Bai, igual, bai, arlo politikoan edo gonen dire mailakatu dagoek edo, baina herri mailan, gizarte mailan, oino ez dela kusten isla da, hori. Eskualde mailan, lehenik, bo, baigoji ezan dutan bezala egi zentrala da, eta inguruko egiak nahiko polarizatuak dira edo baigojiren gandik. Orzaize, Ajosa, eta gero Urepele Banka eta aldude. Gero Baxenafajo mailan pentsatzen dut ere, bai zanki hiru egi importantenetarik bat, bai biztanleria mailan, baita ere zerbitzuetan baduela eragina. Eta ezan dutan bezala ere kultura eskaintza handia da hemen edo gazteriak antolatzen duen mugimendu hori importantea da eta beraz ikusten dira ba, gazte asko edo jende asko etortzen direnak unat beste egietan ez den zerbait proposatzen delako. Hortik ujunago ez dut pentsatzen Lapurdin gure eragina senditzen dutenik eta ez baztertzeko eta hasteko Nikola ikusten dutelako, baina ba, igoji baztan ere eskualde bat da, eta
Ikusten da, joiten bagira osasunetxera edo baztanetik ere jende hainitz etortzen dira sendatzera unat, dentistara edo horako gauzak. Eta gero gazteak ere gero eta gehiago iduritzen zaut, behar bada pandemiaren gatik edo, ba, baliatuz ez, zehialde den egokiena momentu horretan bestaiteko edo ateratzeko, ba, etortzen direla gero eta gehiago. Eta beraz bai, pentsatzen dut eragina, edo ez dakit den eragina hitza, baina tira pixkat eragiten duela inguruko zirkulo horretan. Ez, unik urtea main kustentuzu ekipitiapan, ez, aurrekontuak zertara daien sosa, zertara ez, baina ez ditugu legoan sobera kuestionatzen gai hoikek. Unik uste, eta herri mailan ere bai, azkenean uste dut kontuetan ere bai, nahiko lan badela ez galtze ez irabazteik izaten, adiz gazten kontuen sobretu da, nahiko lan 0-0 gelditzia, ez galtzia, eta jasta. Eta horriten jozu kasu, galtzeik ez egotia. Ja. Adiz gazten horten sorik da bestak, inautiak bestak eta errebestak pastia kontuekin, eta ez bajatzia urte hasieran hartu duzun kartilla. Oi minimoi, bai behiratzen da, gero gehiago, pues, saiatzen da beti pixket gehiago guzten, oi bai. Baina ez, zere ez, eta pentsatzen dut herriko kontutan berdin epastuko dela. Egia ezan, berdin, nahiko abstraktua, eta uste dut Frantzian hainbeste subdivisio izaitiak departamendu eskualde jendean ahazten duela, eta ez girela hain kontziente zer den bakotxaren ardura eta eragina hemen. Gero batez ere, gainera orain, Akitania senditzea berea delarik eskualde jaldoi bat berstrukturazio horrekin. Pentsatzen dut, eta bai, noski, asteko ekonomikoki eta ardura handiak ditu eskualdeak, baina ez dugu senditzen Akitaniarekin aheman berezi bat, edo ez gira Akitandak edo senditzen bat ere. Ez. Bai, igual nik ez dakit, unitzetan haitu duten kontue eta unitzetan haipatu izan dugunez, adibidez, errepideen kontue. Zetaz, Nafarra galdean olako karretera haundiek badire eta guk hemen nazionaleun dagoita batean olako komeriek karretera bat konpontzeko, beti istripu pile bat, bertze. Igual bai, irudioi sosan banaketa desorekatuena, baina ez dugu inoiz kuestionatu zetaz edo... Ez. Bero, bira, gauza bat bai ikusten dutena da, adibidez, gobernuan aldetik sosbanaketa unitzetan herriek ez direla berdin baloratzen, herritikiek. Ez. Eta gero ere bai, segun nahi baztan dagoela, baiara bat bezala horriak usten duzu. Osa, ja heldu da, baztan nendako heldu da diru laguntza, eta gero hoi behar da sakabanatu herri guzitan, orduan ja, herri bakoitzai esketzaiola deus gelditzen, arteko moduen. Ba, ez dakite ozen kontutatik asite, edo, azkenean, edo uden kontenedoriak zaborlana gainezka daudelako herritikietan. Edo igual hiri batean parkeak eta inguruak txukun-txukun garbitu eta loriakin tabertze eta herri txikietan ez ditu eskubide beroiek. Naiz eta zergak berdin ordaintzen dugun. Kontu horiek igual bai pixke behatola salatzekoak direla. Jantzia, ikusten dugu hor dela gure egunerokotasunean, nahi edo ez, nahi zeta saiatzen giren hortaz pasu egiten, baina Frantzia zentralizatua da, eta Frantziak ez du usten eskumenik bat ere eskualdei azkenean guri inporta zaigun gauzetan, hizkuntza politika, hezkuntza, beraz, bai, nahi ala ez, Frantzia omnipresentea da gure bizitzan. Ez berdintxo, ero bai. Bai, ez dakit, igual bai sinesten dugu pixket, oinio Nafarroak foru batzuk izaintuela, Bai, iduritzen zaita lere, igual gauz horren gaitik Nafarrok bertze probintze, baina eskubide gehiago. Eta hobekizio dagoela, ere bai. Katalunian ibiliza naiz, eta hanbeti altan dut, jo, baina zuek Nafarroan aizera eskubide gehiago duzue, zergak zuek kudeatzen aldituzue, bertze. Baina uste dut bertze probintzea batzuken konparatuten Nafarroa ez dagoela ingaizki, ez dagoela mankurrendetatik dagona. Gero ja, baina, ez dago. Hitz eginen dut nire izenean, baina Euskal Herria gure egia da, eta uste dut lehenik Euskaldun txenditzen girela. Ez dakitzerk egiten duen hori, baina hizkuntzak egin handi batean, pentsatzen dut, eta lagunak ere Euskal Herria osoan ditugu, eta beraz, aste buruak hola pixka bat pasatzen dira, bisitatzea lagun bat ez dakit nuen, Bizkaian, Gipuzkoan,
Nafarroan eta sendimendu uste dut nagusia hemen da euskaldun senditzen girela eta euskara zentzuten delarik norbait astapenetik adiskide bat edo adiskide potentzial bat da bai Euskal Herriarekin eta entxeatzen gira ere bai hori transmititzen belaunaldi gazteagoei eta egiten gauzak hori realitate bihurtu dadin naiz eta oztopo hainitz gainditzekoak diren baina euskal kontzientzia emaitea da ere ba ez da bere etxeko sofan egonez pasatzen eta behar dira jendeak kurutzatu eta gauzak egin elgarrekin eta baina nizaiten alda profesionalki edo ere bai be, kulturaren bitartez edo elkarten bitartez eta beraz bestea bilakatzen delarik pertsona bat, ba hor bai jaiten alduzu dena girela euskaldunak edo. Ba, hori arras pertsonala da. Nik igual sentimendu bat izanen dut, baina gero ikusten dut igual inguruan oino haunitzek bai gorriregan eta hartuntela haiek, bai, zuek Frantziara. Edo gehiago behiretzen dutela Espainiar gobernuko erabakiei, eta haunitzetan ondoko ez dugu lez hauntzen. Nik igual pertsonalki bai izanen dut Euskal Herri sentsazio bat. Baina ere bai hola zigarelako. Osa, erran dut, bai, familia kultura. Etxeko kontu, eh? Bai. Azkenean zer erran dut zuten txikitatik ere bai, eta osa, gure etxen, por ejemplo, beti izan da Euskal Herri, osa, Euskal Herri, eh? Osa, bi aldiak, gainera, osa, gure kasuen, nire kasuen, sobretodo, osa, nire baitut bi aldetan, orduen, barneratuago. Baina herri bezala, esa, herriko gazte bezala, bada denetik. Nik uste dut galtzen nahi dela Euskal Herri sentimentue. Eta nik uste dut akomodatu garela unitz. Osa, horrein dela urte batzut kusite borrokatu bertzi nuela, horrei baina ise gehiago, Euskal Herri maila hori lortzeko edo, bueno, errateko, ez? Eta gaur egun, ja, nola dugun dena euskera zerranen dugu, gehien erranen dugu. Dugu bastante ez dugu hain zaila. Ikasketak ere lortutugu puntu altu bateraino ere bai euskera zitia, orden akomodatu gara nik uste dut. Bai, eta nik ezkarri ikusten dut, ze gazte bezala dugun ardura ja sentimentu hori galtzen badugu, ardura hori galtzen badugu. Ose, ja galtzen duzu zure izate hori. Ez da Euskal Herritarra sentituko igual hemendik urte batzutara, eta nik uste gai hau gazten artean landu beharko litzatekeela, eta egian berriz ez dakit nola, baina berriz ere eskuartean hartu beharreko gai bat dela. Ba, frantsesa eta euskara, eta espainolarena bitxia da zen, eta batzuk eskolan ikasiko dut eta besteak ez, baina kasik denek badakigu nahiko untsa. Zagit, belagia ina dugu, edo, eta pena sortzen duena da ikasi dugula Euskal Herrian. Ez gira Euskal Herritik atera espainolaren ikasteko beraz. Espainola gehienek menperatzen dugu eta gero ingelesa ere pixka bat. Gero, ene kasuan nik ingelesa gehiago ikasi dut espainola baino eskolan, baina gaizkiago hitz egiten dut. Ba, euskara eta gaztelera oinarrizkoa eta gero eskolan ingelesa derrigorrez eta jendea unitzek frantsesa ere bai. Bueno, nire gari egin ez olako jendea unitzek frantsesa. Osa, frantsesa da beti izan da ez, eta jendeak etzuna puntatu nahi. Osa, nire garaian gu bedere ginean 8 minimoak lortzeko frantsesekoa eta jazta, osa, justu ibiltzen ginela. Eta inork ez zuen nahi, eta orain, osa, nire kintadako hiek denak daude, ai, ze pena, edo, botatzen dute orain faltan, osa, pues, loturak edo mugitzeko, edo, botatzen dute faltan hizkuntza ez ikasi izana. Nik uste gero eta gehiago, eskolatik gehiago biltzatzen dela, gurasoek ere gehiago biltzatzen dutelako, eta uste dut, eskoletan lehen hezkuntzan ere sartzeko, bueno, ez dakit hasi diren sartzen edo sartzeko asmoa badela. Jango nuke, konparatu inguruko egiai nahiko ona dela edo ez dakit ikusi duzu lehenago, ez euskara entzuten da kalean eta behar ditugularik erosketak egin edo pauso batzu eman administratiboak euskara erabiltzen aldugu. Uste dut, hor bai badela erabaki bat, generoarekin igual ez dena, baina idazkaria euskalduna izan behar da, edo publikoarekin ahemana duena euskalduna izan behar da, edo hasteko lehentasuna emaiten zaio lana eskaintzekotan. Baina ez dute janen ere bikaina dela egoera, zenta azkenean pentsatzen dute egitearen egiteak ez dakiela, edo hasteko ez duela hitz egiten, eta ez duela ez zaiola gustatzen behar bada euskararian beste leku guztia, lotzen delako gauza politikoago bati.
eta bada hor lan handia egiteko. Baina, egi nahiko euskalduna da, edo euskalduna da, eta pentsatzen dut iparraldean euskaldunetarik bat, pentsatzen dut. Bueno, euskaraz bizi garela erten aldugu eta privilegiatu batzuk gara Euskal Herri mailan, iruditzen zait. Nahiz eta gero eta eremu gehiagotan herri barnean gaztelera itzen den. Zer, hemen, erratzen? Bai, nire ustez, emat gurasok, edo uden adibidez, arazo hondie dago, kago, turismotik bizi garenetik, kanpinean tortzen den jende guztiekin, zenbat jende kaldatzen du bere hizkuntza. Bai. Gazten artean bera, tortzen dire kanpinekoak. Batzutan pokuak ez dakitelako euskera, zaldatu behar duzu, eta jako herria guztiek, solaskorra du erdela. Ez da ez dakitelako. Bai. Zera, unitz euskaldunek dire. Bai, baina itura... Baina bereien artean gaztera ziten duten. Bai. Eta, pues adibidez, Euskal Herriakiko dagoen sentimendu bezala, gaztek ere euskararekiko ardura falta hundie. Eta ez dire hartzen, ez badugu gazteok, osea gazteok garela hizkuntza honen etorkizuna eta gazteok ez badugu ardura hori hartzen hizkuntza hau desagertzera daiela. Eta mugatuko dela eremu jakin arras batzutara, hizkuntzara eta etxera, familia eremu konkretu batzuetara. Hori da. Bai, gola segitzen bat dugu, bai. Ba, ene lagunen etxean eta nire etxean euskaraz. Gero, pentsatzen dut, eta hori da pena, etxainitzetan gurasoek euskara dakite, igual augek ere ikasiko dute euskara eskolan, baina frantsesez ari dira. Egestasuna da frantsesa, eta pentsatzen dut, hainiz lotua dela inguruneari, telebista, bideojokoak, sare sozialak. Azkenean, hain frantsestua da ingurune guztia, ez dakit. Behar bada, pixkat traba bat senditzen dutela gai batzu aipatzeko momentuan, eta euskara gelditzen dela zerbait, ez dakit. Sukalde aipatzeko, afari aipatzeko, baina ez hortat urgunago. Baztanen bai. Baztanen bai, baina mendik adorratzen zara eta ez. Ja. Osa, zero. Ja. Eta segun noiz, ez da goxio, zetaz, igual gugure lehenbiziko izkuntza euskera izan eta ere bai gauzak esplikatzeko eta dena iten dugu errexago euskeraz. Orden, tokatzen zaitzu leku batera gati ez duzuna soberongi ulertzen, ez dakizuna soberongi nola esplikatu, de pixke galdu ditzen zarena, horiek ez dakita euskera, zinbar duzu erderaz eta zaude pixket. Ni ez da, ni unibertsitate mailan aunitz borrokatu naiz gauzoketaz, eta beti da lehenbiziko ditza euskaraz favorez, ez dago inor euskaraz dakienik. Akitu behar duzu beti uzten edo onartzen gaztelerara jotzea, onartu beharko ez genituzken gauzak. Adioz, unibertsitate publiko batean, gutienez administrazio horretan minimoa bai, gutienez pertsona bat egotea euskaraz dakitea. Bai, oi bai. Adibidez, nik alde hortatik unibertsitate mailan, nik endut Gipuzkoan, hor guk bai administrazioan beti bazela euskaraz bazeken norbait. Alde hortatik ez dut izan inoiz inongo problemik. Baina adibidez gero osasun mailan eta ere bai, hemendik ateratzen zara eta Iruñen, euskaraz, ha. Deus. Ospitaletan eta ezpada justo tokatzen zaitzula hemengo langile bat eta badakien da, baina... Gara beti hartzen dira sorpresa bat zuko ire, eta unitzetan gukan kasartuta eta ez dugulako lehenbiziko hitza euskara ziten. Hoi ere, bai. Baina normalki ez da... Oino... Kalkulatzen balin badugu zenbat denbora, pasatzen dugun frantsesezko komunikabidea kontsumitzen eta euskarazkoak, pentsatzen dut, irabaziko duela frantsesezkoak. Baina bai, Euskal Telebista, Kanal Dude edo beste ere orain internetaz kontsumitzen aldiren emankizun batzun aieran eta olakoak begiratzen ditugu. Baina bai, ihatiak edo telebistak ere frantsesez kontsumitzen ditugu. Ihatia biziki presente da eta egia ezan kotxean denbora asko pasatzen dutenek ihatia entzuten dute eta badu indaja ihatiarenak. Uste dut hori tresna importante bat dela, behar bada telebista baino gehiago euskararen mantentzeko hemen hasteko, ihatiarena. Ez dut deus prestatu, behaz pentsatzut agur beroarekin geldituko naizela. Espero dut honekin erratzu hobeki zauntzu izana, eta hemen txegaude. Bai, nahi duzunean torri bizitan, eskuzabalik hartuko datzu egula.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.